Konporetik oso gauza serioetaz hitz egiten duzu. Eta ez gaude bakarrik sexu identidadeaz, genero identidadeaz, baizik eta beste elementu batzuk gero elkarrizketan zara aipatuko ditugu. Baina egia da, identidadea, genero identidadea, sexu identidadea, zure ibilbide honetan giltzarrietako bat dela. Bai, argi eta garbi. Haien ikuskizun honetan, modu esplizitoan, ez dut lantzen monologo zatietan, abestietan badauka, baina itxura aldetik jakina badu horrek ere bere pixua. Sortu dudan artista horren itxuran, mugitzeko mugimenduetan, moduan eta bar, aurreko ikuskizunetan bai, hor gainera eta bereziki esnatu nahiz kabaretean, gai nagusia hori izan da gainera. Generoa eta sexu joerak eta sexu aniztasunen aldeko mezua zabaltzarena, bai nabarmen. Eta oso deigarria da, bereziki esnatu nahizekin, historia hori sortzearena inpultso batetik sortu zen, ideia batetik. Eta hori gainera aipatzen dut ere azkeneko ikuskizun honetan, ez da? Beyoncé izan nahi duen baserritarra izeneko esaldi horretatik abiatuta. Nik nago ere, enekin historia horren atzean zertz egon, ze gaiari nintzen lantzen, inpultso horretatik jaio zamia. Gerora, emanaldiak eskaintzen konturatzen naiz. Ostra, hemen gai potolo bati buruzko gogoeta egiten ari naiz. Eta urteak behar izan ditut jabetzeko horrek nigan, nire arlo pertsonalean, zer eragin daukan. Aipatzen dut ikuskizun honetan, zaurituta dagoen flamenkoa naiz. Eta hala ere, egan egitea erabaki dut. Zaurituta dagoen flamenkori ni naiz, benetan. Eta genero eta sexu joeren gaiarekin zerikusi zuzenare badu. Elitzen jabetzen, baina lanketa honen bitartez, bere zauriak ari naiz sendatzen, eta gainera zauriak buelta eman, eta ari naiz hori eskaintzen nire artearen bitartez. Eta hori da segurazki nire buruari bizitzan egin dudan oparerik handienetakoa. Bueno, gauza oso personalak esaten dituzu zure ikuskizunetan, eta bat da, eta deigarria da jende askorentzat, zuk lan serio, formal eta ondo ordaindutako bat uko egin zeniola, eta formalismo horrekin haustea oso deigarria da. Eta aipatu dizut erdi prometan mezareraino, zuk hori predikatzen ari zara, eta hori oso iraultzailea da gaur egun egin dezun hori, ez da? Nik ez dut predikatu nahi. Ja, esan nahi dut zuk aipatzen zu, baina aipatzen dut. Deigarria da, nik laneko eszedentzia hartu nunean, enekin arte eszenikoen munduan sarteko nintzenik, etzan nire asmoa. Nire hon konbentzituta irratira itzule egingo nintzela, lanera. Gero pixkanaka bidea egiten hasi nintzen, eta eszedentzako 5. eta azkeneko urtean, oraindik ni pentsatzen dut irratira itzuliko nintzela, eta ja azkeneko urtea izango zela, baina momentua iritsi zenean, hori guztia irratira bueltatzeko eta aktibatzeko eta barruan sentitu nun. Eta argi eta garri gainera, barruko inpultsak esan zidan, Andoni, ez dezu itzuli nahi, ez dezu lehengo, eta ez da lanbide kontua, zen erik gainera irratiko lana asko gustatzen zitzaidan, eta zait. Baina konturatu nintzen beste modu batera bizi nahi nula, askeago, libreago, nik erabakitzen, beste malgutasun batekin. Eta karo, hor sekulako konfliktoa sortu zitzaidan, ostra, baina nola utziko dut gustoko dudan lan bat, gainera, lanpostu finkoa lortzea ere, ahalegin handi baten ondorioa izan zen, ez da? Eta gainera, baina nolabait ere barruak esan zidan horri heldu nahi izan nion, asteak bari izan duen erabakia hartzeko, zalantza askorekin hartzen duen erabakia, baina bai, azkenean uko egin nion, nire lanpostu finkoari, oraingo zen naiz da mutu. Egia da, eta etzan ere asmoa, baina momentu honetan arte eszenikoak nire lanbidea dirala, ez da bat ere erresa, oso ederra eta oso gogorra delako, aldi berean. Eta esan bezala, nik ez dut honen pregogilari izan nahi, baina zergatik ez hitz egin horri buruz. Osea, nire esperientzia hau da, eta ez gaude ohituta. Gizarte honetan ez da bat ere ohikoa hori egitea. Eta agian niri beste pertsona batzuen testigantzak inspiragarri iruditzen zaizkidan moduan eta ispilu lana egiten didaten moduan, zergatik ez kontatu nik nire esperientzia, hortik egin dut. Ikuskizun berri honetan, tarteka kantaria zea. Bai. Artista bat zara, baina tarteka zu zeu zara, edo etengabe zu zeu zara.
Nola da hori? Ze tarteka zure oso esperientzia personala kontatzen dituzulako. Bai, eta hori gainera aurreko bi ikuskizunekin alderatuta, seguraski ezberdintasunik handiena hori izango da. Aurreko ikuskizunetan fikzioa sortu dut. Enitzan ni. Haian pertsonai horiek niregandik zerbait bazeukaten, ezta? Edo gauza asko zituzten. Baina kasu honetan argi eta garbi ni naiz, Andoni naiz. Zer gertatzen da, momentu batzutan naizela Andoni taula gainean, Andoni artista, nire alderik distiratsu eta fantasiosoena, baina gero hitz egiten ari naizenean askotan, ni naiz, baina ni Andoni arrunta, osea eguneroko Andoni. Orduan, nik esango nuke nire izararen arlo ezberdinak nahasten dirala hizketan ari naizenean eta kantatzen ari naizenean.